Lehen pausua, bai Euskari elkartearekin harremanetan jartzea da. Telefonoz, mezu elektroniko baten bidez, edota autodiagnostikoa betetzen bai Euskari webgunean. Ondoren, elkarteko aholkulari bat entitatearekin harremanetan jarriko da informazio gehigarria emateko. Behin harreman hau eginda, entitatearen hizkuntza egoera sankoki aztertuko dugu. Ondoren, emaitzak aztertuko dira, eta hauen arabera, ziurtagiriaren 3 mailatuko bat egokituko zaio entitateari. Momentu horretan bertan, bai Euskara ziurtagiria lortuz. Emaitzaren arabera, entitatean euskararen presentzia areagotzeko planifikazio bat egiten da. Hemen, baliabideak, arduradunak, helburuak, epeak eta abar zehazten dugu, beti ere, entitatearen egoerara egokituz. Jarraipena urtero egiten da ziurtagidun guztiei. Ziurtagiria urtero berri.